behin baten etorri zan Frankon emaztea bere inguruko personakin. Ni egun hartan Donosti nengoen, arratsaldez Donosti nengoen, da derrepente ez eguardiz Donosti nengoen, da derrepente dei bat Donostira, esanaz Frankoren emaztean zegoela, Miguel gogo jardunak egiten, orduan hartu nun kotxea eta jo nintzen, kotxe hartu ez da gitea, taxiz bat hartu nun, eta jo nintzen zeharina, altzaraino. Eta estrainotak ditu nintzen, han taxiz utzi eta zuzenean sartu nintzen baserrira, eta inork ez zian ezer galdetzen da ezer ez da nire artean. Hor badakiten hor dagoen da, ni gizon bat bezala sartu naiz, eta inork ez dit ezertzen esan. Han zegoen jesuita bat, nire nagusien osaba, meza ematen, baina oso zail zaion berarentzat, liburu txiki batekin, maila, zukaldeko mai batekin, eta gehiago ez. Zeritzeko zila bat, jarrian erdian, dantxe zegoen Frankon emaztea, eta ni lagunduta meza eman zuen, bestela ezingo zuen mezarik eman. Bukatu zanean, jo nintzen Carmenen ingururat, zan nion behitu hau da gure parrokia momentuz. Eta bera parra egin zuen, da, ez zuen ezan zertxo ere, irte eran gure bikote hori bizizena gurekin batera, ogu berekin batera bizi ginena, horiek jaso zuten bakoitzak duro bat, 5 peseta. 5 peseta eta 5 peseta. Baina, herriak kontatu zuen guri txeke bat eta zuri zan nahi dut kantitatea jarri gabe eta orduan gu nahi genuen beste diru ateratzeko posible izango zela. Nola hori gezurra zen, nik utzi nun, Franko noizi joan Donostitik, eta juntzan nian, zermoian urrengo garen izan nun, badakizute, hemen emaztea egonda, Frankon emaztea egonda, eta zuen artean bat ematzuek esan dute, txeke zuri batzueken blanko utzi digula, favorez aurkitu duenak, zan dizala, nik ez da giletan, nik ez da aurkituta. Esan genuen, bestela jenteak usteko zuten, honi zer egin duten diru horrekin, guk ez genuen jaso zertxo. Akordatzen diz Juanita eta Bitorino ziren, gure bikote hori, eta Juanitak eta Bitorino bere duruakin nigan etorri ziren da, eta hau zuretzat ez da, eta esan nien, parkatu baina gorde loz ematen dit hori ikustea be, loz ematen dit. Zer gati pasuzan hori, meza hori? Terreno horiek, Arriberri dagoen terreno horiek ziren el jefe de la Casa Civil de Franco haren emaztenak. Eta are saldu egin zituen Donapea. Donapeak kondizio batekin. Etxe hori, baserri hori, lehen baserria zen, baserri hori, Casares baserria, hori Elizako utzi behar zela, eta orduan zen gurea. Eta nola emaztea Franko Andriakin zebilen, eta entzun zuen jesuita ia parrokia irikita geneukala, uste zuen parrokia bihurtuta zegoela etxe hura, eta ezer gehiago jakin gabe, abea eraman zuen Frankoren emaztea. Eta derrepente sortu zizkion dana. Eta eskerrak arratoia, zela paseu momentu hartan arratoia pasatzen gure aurrean.